Arratsaldeon Lezamatik, bigarren B mailako beste jardunaldi bat hastear da. Multzo honetan, bigarren mailara igotzeko bidean dira 6 talde. Aurreneko 3 tokietan, Sanse, Bilbao Athletic puntu batera, ondoren Amorebieta, eta beste multzoko 3 taldeak datoz jarraian, Tudelano, Calahorra eta gaur, hemen, Bilbao Athleticen aurkaria izango den, Sociedad Deportiva Logroñez. Alde handia dago, aurreneko 3 eta ondorengo beste 3 artean, gogoratu, lehen 3 sailkatuek bigarren mailara igotzeko playoffak jokatuko dituztela beste multzo batzuetako. Gainerako aurreneko 3 ordezkariekin aurten oso demoraldi berezia pandemiaren ondorioz. Eta Juan Larrañaga, arratsaldeon, argi geratu da aurreneko 3 jardunaldietan Euskal multzoko taldeak indartsuagoa direla behintzat, goiko taldeak bai, aurreneko 3 tokietan Urrenezunen, Sanse, Bilbao Athletic eta Amorebieta daudelako. Kaixo arratsaldeon, ez? Hori garbi erakutsi dute lehenengo partidu horietan, ez? Gaur 3. jardunaldia da, iruditzen zaite garbi dagoena da, 3 taldeak gauzak ondo jote bali badira playoffetan egongo dirala, bai Reala, bai Athletic, bai Amorebieta, eta hori erakusten du, ez? Denak zerbait handia lortu dute, datorren urteko liga berri horretan jokatzea, eta gaina Sociedad Deportiva Logroñez segondik eta gehiago, ez, 3. mailatik datorren talde bada, eta hori lortzea beraientzako handia da, eta gaur ikusiko du Athleticek beste aurrera posto bat ematen duen, ez, normalean gaur irabazita eta beste puntutxo batekin sailkatuta egongo litzake, eta gero postuak oso garrantzitsua dira. Lehen 2., 3. gelditu oso garrantzitsua dira, gero playoffetan, kanporaketa horietan bideo beak jarraitzeko. 11koak aurkeztuko dizkizuegu Bilbao Athleticen, Joseba Etxeberriak, Agirrezabala ipiniko du batean, atzean Álvaro Núñez, Paredes, Jaso eta Imanol. Euskarri lanetan Diaga eta San Bartolomé, Cabo eta Nico Williams hegaletan, barrutik Juan Artola arituko da, Taskon puntako aurrelaria. Sociedad Deportiva Logroñez, esan bezala aurten, 3. mailatik igo berria den taldea, Logroñoko beste taldea, Unión Deportiva Logroñez 2. taldean ari baita aurten, bada Sociedad Deportiva Logroñezeko atezaina Jero izango da, atzean Alain García, Kaneda, Txakon eta Loza, barrutik Marcos García eta La Cruz, egal batean Calderón, Belima bestean, Javitok egingo ditu Zubilanak, eta Imanol Etxeberria, Nafarra, talde honetako golegilea izango da puntako aurrelariak. Dena prest, Lezaman, igoerako ligaxka honetan 3. jardunaldia hasteko beste 2 partidak gaur, 4:00 hasita urritzen, Amorebietak Calahorra hartuko du eta bihar Sanseren txanda izango da Zubietan, Tudelanoren aurka jokatuko du talde txuri-urdinak. Hasteko 11koak ematerakoan, Nico Williams ezkerrean kokatu dugu, Jon Cabo eskuinean, joan astean Tuteran, Williamsek ezkerre gainean jokatu zuen eta gaur ohiko tokira itzuli da Williams gaztea. Taskonek ipiniko du aloia jokoan. Fresko. Bai. Futbolean jokatzeko guraldi ederra. Haize puntu bat, txarna hori da. Haize puntu bat, baina bueno, horre ematen du zelaian, behian, ez dagoela pixka gorago daukun haizea, ez? Badaude utsunea Bilbao Athleticen, zelai horian, baina Prados ez da, ezker galean normalean gaitzenen, Nico Serrano ez da ere, baina talde sendoa du, Joseba Etxeberriak demoraldi bikaina egiten ari da, eta puntu bateko aldea oso lehia polita, izaten ari dira Zurigorriak Sanserekin, eta behin eta berriro, nabarmentzen ari gara Amorebietaren lana, urtengo demoraldian, 3 horiek gutxienez, ziurtatuta dute datorren demoraldian, 2. B pro berri horretan parte hartzea, eta joanan gauza gauden bezala, playoffetan ere erne, Bai, iruditzen zaite, hemendik pasatzen diren taldeak hor goian kokatuta ongo dirala, ez? Eta playoffetan ere oso arerio gogorrak izango dirala. Egia da, historia asko daukaten talde batzu badauela hor, eta multzo bakoitzean. Kasu honetan nik uste Ibiza dagoela hor ja goian kokatuta, eta ematen du gainera gorako bide horretan pauso handiak egiten ari dela.
Gero daude talde garrantzitsuak, Atleti bezala Arroiakin lan egiten dutena, Valladolid eta hauek hor daude, Barça ere badago, nik uste dut izena badutela, Barça batez ere izena badaukala, baina gero partida ikusi behar dira, baina iruditzen zaite bai Realak, bai Atletikek eta bai Amorebieta, ondo lehiatuko dutela eta gertu ondo dirala, eta hiruretako bat baliteke, ez balima baino gehiago, bigarren mailan ikuste datorren urtean. Eta aurten denboraldian ez da filialik izan, ez dago, bigarren mailan, eta Bilbao Atletikek, dela urte batzuk, lauzpa bostu urte, han izan zen lehiatzen, eta ikusiko dugu, denboraldia nola amaitzen den, baina oso sendo ari dira, Sanse, lidertzan den taldea, Bilbao Atletik eta Amorebieta. Jon Kabok du baloia, Victor San Bartolome, baloia badugu, kapitainak eta falta eginda, baloi jabetza Logroñesek, Sociedad Deportiva Logroñesek bereskuratuko du. Logroñon bi talde daude, Unión Deportiva Logroñez, bantzen demoraldian igo zen bigarren mailara, eta Sociedad Deportiva Logroñesek beti gora, hirugarren mailatik bigarren bera igota. Asko hitz egin da, eta hitz egiten da, zergatik ez diran elkartzen, baina oso izaera ezberdineko klubak dira, bat bazkideak dute ardatz, eurak dira klubaren jabe edo, arduradun nagusiak Sociedad Deportiva Logroñez honetan, eta besteak jabe bat, akziodun nagusi bat, eta ark egin eta desegin egiten du, aurten bigarren mailan, eta horregatik, bakoitzak bere bidea egiten ari da, eta balentria handia egin da, hirugarren mailatik igo berria da, gaur hemen ikusten ari garen Sociedad Deportiva Logroñez. Baloiarekin, Diaga, ezkerrean Imanol, Yusuf Diaga, berriro ere. Baina Pradosen lekua betetzen, zelai erdi horretan, atzetik jokatzen atera nahi du Joseba Etxeberriaren taldeak. San Bartolome, egalean Álvaro Núñez, pase barrutik egina izan du, sondikakoak baloia galdu, Erne erasoan aterako da Logroñez, Calderón, jaurtik eta egin du, eskuin galeko mutilak, kanpara atera da, ez da gutxigatik kornerra izan, haizeak eragotzi du, albotik aterako du, Albert Aguilaren taldeak, ez du presarik, Alain Garziak, egingo duzakea, Errioxarrak erasoan dira. Aurreratu da taldea, ikusten dugu nun dauden jokalari atzelarian nun dauden, azkeneko oztopo hori, eta zelai erditik 20 metrora, 25 metrora aurrerago daude, ez? Kaneda eta horri bitzi zaite Txakone oso aurreratu dagoela, eta hor Atletikek abiadura handia dauka. Hor pasea indartsu egin du Diego Lacruzek, ezin taldekidearekin bat egin, eta baloi jabetza Bilbao Atletikek berreskuratuko du. Erdiko atzelariak area barruan orain, aurrera bidali ditu Agirre Zabalak goian, ez dutu nahi zuelako Logroñezek, ez du eragozpenik nahi Joseba Etxeberriaren taldeak, eta Julen Agirre Zabalak luze jokatuko du. Baloia Logroñezen zelai esparruan, Artolak buruz ukitu du, atzetik Txakon indarzu, baita Alain Garzia ere, ezkere galean Jon Kabo. Imanol laguntza zuen kanpoti, baina pasea barrura. Victor San Bartolome, eraso eskuin aldean, Nico Williams. Buruz buko jokaldi egin nahi du, erdiraketa eta baloia giro atezainak harrapatu. Ona, berriro ere baloia hartzen duenean Nico Williamsek erakusten digu lehenengo jokaldian ja. Zer egingo duen zenen bila jundan, hor falta izan zaiona horrelariei jokaldia ikustea falta izan zaie ez. Erdiraketaren ikusten nahiko ona zela. Zerbait gehiago egiteko aukera bazoka, baina honi uste leku honean ipini duela, baina jokalariak falta inguru horretan. Danak pixka bat atzerago zai, ogoitik datorren baloi horren zai, baina Nico Williams berriro ere baloia hartzen duenean oso bizi jokatzen du, oso sakon jokatzen du, eta egin asko egiten dute jokalaria da. Hortxe jokoa eten da, min hartuta geratu da, Sociedad Deportiva Logroñezeko jokalari bat, Javito da, 17 zenbakia, hortxe indarzu, hanka luzatu du, Victor San Bartolomeek, zutitu da, hortxe errenka, erasoko erdilari, alboko saki izango da, Errioxarren alde. Lacruzek buruz, markatu, bularrez ukitu du baloia,
Nico Williamsek atera, ikusi nuntzen Txakon erdiko atzelaria, Kaneda erdigunean, bere eskuinean Alain. Pase aurrera, Calderonen gana, bidea ondo itxi du Imanol García Dalbenizek, albotik aterako du Logroñesek. Alain García, eskuin atzelariak egingo du sakea. Lerroak oso aurreratuta orain Logroñesek. Jokalari guztiak atezaina izan ezik, Bilbao Atletiken, zelai eremuan. Imanol, Alain, gainean du Diaga, Kaboren laguntza, ondo atera dute baloia. Errioxarrek azkenean ez diot erdiraketa egiten utzi. Lakruzi, eta kornerra izango da. Hortxe doa sake egitera Ruben Belima. Hegaleko mutila. Ondo, Bai, Logroñez gauzak, bai, gauzak ondo egiten, berak egiten duen hori argi dauka. Erdiraketa itxia Belimak eta ondo goitik jaunda jabe Agirre Zabala. Errenteriako atezaina. Paredes eman dio baloia, pase aurrera Diaga. Ezker hegalean Imanol. Barrurako mugimendua, atzera, Paredes eman dio baloia. Eskuinean Álvaro Núñez. Hasi du korrikaldia Nico Williamsek, baina pasea luzegia. Kanpora atera da, arrastotik aterako du Albert Aguilaren taldeak. Lozak, sufrimentoa. Haundia dauka gaur benetan Nico Williamsek min asko egingo diolako hor laguntza asko behar du, ez? Txakonek egin beharko duena da, pixka bat Kanedaren ondotikan ies egin pixka bat egal batera, hori laguntzak emateko. Behin eta berriro, nik uste zulo hori pixka bat aurkitu duela Atletikek, eta hortikan jokatu dezake asko, ez? Gero, bestaldea, baloia ez daukanean da, nahiko ondo moldatzen da Logroñez, pixka bat atzean ondo kolokatzen da, ez da presiora oso gora joten espalima da, atezainak atera behar duelako horra atetik, eta gauzak ondo, eta gero baloia daukanean badak zer egiten duen. Talde badakiela, teknikoki jokalari polita dauzka, eta beretan partidu estua, ez? Atletik espalima du golen bat egiten goiz, partidu estua bat ikusiko du. Sociedad Deportiva Logroñezek zubietan galdu egin zuen, aurreneko jardunaldian 3 eta huts, Sanseren aurrean, Amorebietak hutsean berdindu zuen Logroñon, aurreko asteburuan. 29 punturekin iritsi zen ligaxka honetara, talde Errioxarra, lehen esan dugu, alde handia dagoela, pentsa, 29rekin Sociedad Deportiva Logroñez, Sansek 40 batu zituen eta 39 Bilbao Atletikek. Naiz eta badakigun 2 partida gutxiago jokatu zutela multzo horretako taldeek, talde bat gutxiago zelako lehian, eta horregatik koefizienteak eta baloratu behar dira, eta azkenean ikusiko dugu aldea zenbaterainokoa den, baina aurreneko 3 horiak badute bai, deixenteko aldea. Atzetik jokatzen Bilbao Atletik, Aitor Paredes, bere ezkerrean Antxon jaso da, Taskon, ondo baloia galera, iritsiko da Imanol, izkin egin dio Alain Garziari erdiraketa, gozo egin du, Diaga, baloia astindu nahi, eta albokosak izango da Zurigorrien alde. Horre eskuakin protestak ari ziren, bai. Horre, iruditzen zaite Garziak hor baloia etorri zaionean besoa o eskua erabili duela baita ere kontrol hobea egiteko hori ematen zuen, ez? Baina epaileak esan du dio, barruan dauzkala, ez, pegatuta dauzkala, ez dala ezerra. Víctor, Diaga, ezkerrean Imanol, bere aurretik Taskon. Andoni Taskon ekautzi dio baloiari, Diaga, atzean da Paredes, eskuinean Víctor San Bartolomé, ondo dago itxita Logroñez, jokalariak elkarren gandik gertu, luze jokatzea erabaki du Antxon jasok, arriskua, Kaneda kurrundu du, baina area barruan jarraitzen du baloiak, Williamsek berreskuratu Bilbao Atletikentzat, bueltardia eman,
Jokoa kanpora atera Álvaro Núñez, Williams, San Bartolomé. Barrutik Diaga, atzean Jaso. Hegalean berriz Imanol. Kabok egin du mugimendua, barrura jo du Imanol García Albenizek. Eta ondo, Alain García, baloia Logroñesentzat bereskuratzen. Erditik baloia eraman, Juan Artolak. Víctor San Bartolomé, Álvaro Núñez zabalean. Sakon berriz, Nico Williamsek jaso du baloia. Erdiratzen alegindu da. Sekuentzia luzea landu dute. Baina seguru ikusten zaio Logroñesi atzean, talde ordenatua. Hori ematen du, ez? Lasetasun puntu batekin, hor baloia jokatzeko, baloia lapurtu dutenean jokatzeko aukera izan dute, baina ez dira gai izan hortarako, ez? Baina ez dira urduri ipini, jarraitu dute bakoitza bere lanean. Pixka bat, Atletik estutzen du batez ere baloia mugitzen du ondo, Hegalak asko erabiltzen dituen talde bat da Atletik eta hortikan jokatzea nahi. Horiek Hegal horien momentuz nahiko ondo itxita daude. Eta gero Logroñesek egiten duena pixka bat atzerago etorri, ez? Horre bi euskarriak ipintzen dira atzean, beste lerro bat ditute lauko bat bi euskarri horien aurretikan, eta hor zailtasun gehiago da barruti jokatzerako orduan. Baina bueno, Atletik orain arte erakutsi du badukala ritmo honean hasi dira, baloia askar mugitzen dute, eta hortikan joan behar du, ez, partiduak. Ondo Kaneda, 43 urte beteko ditu, maiatzean, erdiko atzelari gasteiztarrak. Hortxe, bere ondotik pasada baloia bere gana itzuli kapitain lanetan, atera kontuak duela 23 urte, debuta egin zuen Atletikekin, lehen mailan, eta hemen Lezamatik hasita, Bilbao Atletiken duela 25-26 urte. Eta jokatzen jarraitu nahi du, Juanan, 43 urte beteko ditu maiatza. Bai, berak egin onduna, bere korputza berak ezautuko ondona, ez? Eta gero baita ere, ikusi behar dute baita ere, teknikoa etxean dauzkaten teknikoak jarraitzeko aukera dukanero, ez? Baina, bueno, nik uste dut bera hola egotea, sekulakoa da. Baia partida gehiena jokatu ditu aurtengo denboraldia. Nefne, Kaleron alegindu da errematea egiten, erdiak eta arriskutsua izan da. Jaso sendo, buruz atera du baloia area ingurutik. Eskuin aldera iritsi zaio Alain Garziari. Hortxe da, Cesar Kaneda, gasteiztarra. 8 partida baino gehiago jokatu ditu, maila guztietan. Víctor San Bartolomé, Álvaro Núñez, Antxon Jasoren gana iritsi da baloia. Ezkerrean, Imanol García Albeniz. Patxada zorain, Joseba Etxeberriaren jokalariak. Pixka jetxi behar dute ritmoa, ez ikusi dute ritmo horretan, bueno, gauzak ondo egiten dianean ondo ateatzen dara, baina baita ere baloia galtzen dira baita ere, eta pazientzi pixka bat euki, ez? Eta gero Hegalak ondo mugitzen nahi dira, ez? Hemen gauzak ondo egitea, eta askone oin pixkat ezkerrea etorri eta askone barrura egiten duen Imanol gora etortzen da, Nico Williams bestadetik egiten duen Núñezek gora egiten du, uste gabean harrapatzeko jendea, hortikan jotzen du beti Atletik. Barruti jokatu bai, baina nik usten dut barruti oso gutxitan bukatzen dutela. Horiek dira, barruti jokatu Hegala pixka bat askatasun gehiagokin iristeko, ez? Bai Imanol da bai Núñez bera, ez? Oskar Lozak jokoaren norabide aldatu du, ondo Imanol, Kabok bularrez baloia Diagari eman dio. Pase aurrera Taskon, Jon Kabok. Kanpotik Imanolen laguntza du, barrura egin izan du mugimendua Jon Kabok, ondo eraman du baloia Calderonek Logroñesentzat, Javito, atzean Alain, atzerago Kaneda. Cesar Kanedak, zabaldu jokoa berriro ere orain bizitu nahi du Alain Garziak. Imanolen jaurtiketa, Imanol Etxeberria, Nafarra, eta ondo harrapatu du baloia Agirre Zabalak. Bai, lehen penalti eskatu duten jokaldi hori errepikatuta ikusten ari gara, orain. Baloia eskuarekin ukitu duelakoan Alain Garziak, epaiak ez du ezetxoa adierazi. Protestarriak egin dituzte, zurigorriek, jokaldi eztabaidagarria. Hortxe Erne, Juan Artola eta gola. Partidako aurreneko gola, Nork eta Juan Artolak, talde honetako golegile nagusiak erdietsi du, denboraldiko 10.
Hor baloia irteera horretan nakatza handia egin dute Lorrainsekoak, horre Euskarriak, Garziak nik usten dute baloia jokatzerakoan ies egin dio kontrolean, ies puntutxoa bakarrik ies, baina Niko Williamse baloion bate lapurtu, Artolari bota eta honek barrura. Artola nabarmentzen dugu partida guztietan, Tuteran gola egin zuen, gaur beste bat, ez da horrelari petoa, iaz 8 bere aurreneko denboraldian, aurten 10 kontratua Jokaldia. luzatu berri du, eta bai hor, ondo berreskuratu baloia Williamsek, eta gola begiz jota du Juan Artolak, baina hor joko irteran, ez dute asmatu Errioxarrek, goian estututa, horrela iritsi da partidako aurreneko gola, Lezamara golegilea Juan Artola. Luze jokatu dute Errioxarrek, baloia galdu, Bilbao Athleticek egingo du alboko sakea. Artola golegilea. Txakon jokatu nahi izan du, Txakonek eraman, Javito, Loza, ezkeratzelaria. Bere aurretik Belima. Erdiraketa eta baloia Agire Zabalak jaso du. Azkar eman dio Diagari. Ezker hegalean Imanole jasoko du eta bere aurretik Jon Kabo azaldu da. Kaneda du gainean, Alainen laguntza, Cesar Kanedak. Ez du orain, baloia ateratzeko, Kabo, area sartu, Jaurti, baloia zuzenean kanpora. Oso sakon vertikala da Bilbao Athletic, eta irtera horretan erne ibili beharko dute Errioxarrek. Bai, horre Kabok hartu den baloi hori egalean barrura sartu da, eta askon zai aber botatzen zion bakarrin zegoelako, erabaki du jaurtiketa bat egitea, eta askon asarri zegoen, ez. Baina, bueno, hor garbi ikusi da, ez, Athleticek ritmo puntu bat ipintzen dionean partiduari, Logroñezek arazo gehiago daukala, ez. Hori eusteko, batez ere galetan min egiteko aukera dauka, ez. Eta koinak golak kalte handia emango dio, ez, emaitzak indarra ematen du beti, ez, eta utzean dagoenean da Athletic bezalako talde baten aurka, badakizu ritmo handian jokatzen duela, eta zuke satiko, bai lehenengo eta bai harrengo satiko bukaerak bestuak izango dira, batez arlo fisikoan lan asko egin behar duzulako aurretik eta bat, eta ja, 17 minutuan gola egitu bali mezu, eta gol hori gainera kas batetik bali dator, horrek min egiten dio taldeari. Baloia Logroñesentzat izango da. Cesarrek ez, Alain Garziak. Egingo du sakea hortxe, Diagak buruz ukitu, Victor, Artola, Calderón, Victor San Bartolomé, atzean Paredes, bere ezkerrean Antxon jaso, Barruti jokatu nahi du Joseba Etxeberriaren taldeak, jaso, babes bila atzera, Paredes eman dio baloia eta honek Victor San Bartolomeri. Erdilarien artean bea da, erdiko atzelarien artean kokatzen dena. Baloia ateratzeko, ondo pase aurrera eta erne. Jero atezaina. Ondo. Cesar Kaneda. Kapitainak Euskarriari hemen dio baloia, hortxe da Marcos García, ezkerrean Oskar Loza. Pasea moztu du Álvaro Núñezek eta arriskoa orain Bilbao Athleticek. Garbi dagoena da, zeak Athletic baloia hartzen duenean aukera, Horre ondo jokatu dute. Nik uste dut lehen komentatzen egin jana da, gola kalte handi egin digola Sozia Portero Goñesi, Oin baloi gehiago galtzen, baloia galtzen duenean aukerak sortzen, oin ikusi dugu azkenekoan ere baloia galdu dute zelai erdian, eta Artola berriro ere area barruan sartu da, baloiakin erremate bat egiteko, bukaera bat emateko, bukaera atezainaren gainetik bota eta kanpora juntzaio, baina golaukera argia zen. Eta bizkat, Sozia Portero Logroñez nahastuta guain, min egin dio. Golak eta Athletiri berez indar gehiago eman dio, gauzak guain errezago ateratzen dira. Diagak, baloi hartu du zelai erdian, buelta erdia eman, atzera, jaso.
Ez du arriskurik hartu nahi, atezaina gana jodu, Agirrezabalak du baloia. Eskuinean Victor San Bartolome. Euskarria. Pasea luze. Txakon, gurutzatu da bidean, ez dio baloi harrapatzen utzi Juan Artolari. Baina baloi jabetzarekin jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Atera dute albotik, Álvaro Núñezek atzera, Paredes, barkatu, San Bartolome. Antxon jaso. Zabalean Imanol. Bidea itxi dio Calderonek, atzera, jaso. Nafarrak, Victor San Bartolome, kapitainarekin bat egin du honek, luze, eta ora abantaila osoa, Gero atezaina. Luze, ez, motzean azkenean. Cesar Kanedari eman dio. Alain Garziarekin jokatu nahi zuen, baina ondo. Lotu dute kalte motzean zuri-gorriek eta motzean lehenengo orain luze. Luze jokatzarekin batera aukera guztiak galdu ditu. Erasoan jarraitzeko bere taldeak. Alboko maratik kanpora atera baita baloia. Bizka bate, nahi zutena Atleti bizka bat ekarri baloiaren ingurura. Baina horre nahiko ondo moldatu Atletik ez, baloia ez presio horretan. Baloirik gabe, atezaina zaukalako baloia, baina beti leku onak, baloia emateko leku onak itxita. Jokalari ondo kokatuta, eta luze jotze horretan horre nagusi da Atleti. Hortxe sakon, Antxon jasok, luzegi. Luzegi bai. Ez dalako jun. Bai, Gelditu inda bidean baloia. bai, hortxe keinu bat egin dio Imanolek. Kanpotik bidaltzeko, baina azkenean ez du ondoriorik izan jokaldi horrek. Kontrola Alain Garziak. Hortxe kabo kukituta. Albotik aterako du Logroñezek. Alainek egin du sakea. Cesar Kaneda. Marcos García da erdialdean, bere ezkerrean digo La Cruz. Pase aurrera, jasok ondo itxiru bide hori. La Cruz, Kaneda eta Gero. Gero Lario. Ezkerrean Oskar Loza da. Euskarria, etxi da, baloia ateratzeko, berari kendu diote, aurreneko golaren jokaldian baloia, zuri-gorriek. Ondo Imanol, Diaga, San Bartolome, aurtik eta ona du Erne, eta ondo, Gero, baloia harrapatu du Logroñezeko atezainak. Hoetara minutu, Eta faltak, ia batez. Separe bat egon zian. Eta partida badauka, ritmoa eta badauka, dena, eta nik usten dut ondo dikoala, ez? Atletik parkola egin du, gainera beste aukera bat hartolak izan du baita ere, eta hor nagusi da, Logroñez, partida Logroñez ondek eta gutxiago iristen da, ez? Eta kontrolatuta dauka. Baina, bueno, lehenengo minutu horietan erakutsi du, bueno, Logroñezek badituela jokalariak batez ere goiko lerro horretan jokalari abilak, jaurtiketa honakin. Eta Atletikek hau nagusi sentitzen da gainera. Eta ez dut txarra izango erabakitzeko beste golen bat egitea, zergatik bestela eta izango asko sufrituko doni, baina kontu bili behar da. Erne eraso eskuin aldean Calderón, erasoan Logroñez, erdirak eta ona. Álvaro Núñezek baloia kornerera bidali du. Hortxe, Errioxarren arriskua. Egaleko zorrotza dituzte, Imanol aurrelari ona da, taldeko golegile nagusia. 13 egin zituen, 3. mailatik igotzeko, joan zen demoraldian. Aurten 4, erdietxi ditu. Hortxe kornerra ateratzeko prest, Albert Aguilaren taldea, edirak eta egin duen, jokalariak aterako du Calderonek. Itxia, Kaneda kukitu, gero Williamsek, eta lekutatik egin du jaurtiketa, bai, itxurosoa, Alain Garziak lekutatik egin du saiakera, eta baloia kanpora, baina gutxigatik. Bai,
atezaina txarra zen, ez? Oso ematen du ia gora dijoala eta atzian halako batean goiti bera hasten da. Eta egia da, pixkata iziak ere laguntu duela kanpora bultzatzen, baina arriskutsua da, oso baloi arriskutsua izaten dira. Calderonek buruz ukitu du zelai erdian. Biak eraman. Jasori utzi dio baloia eta honek Paredes eman dio. Antxon Jaso berriro ere. Mugimendua eskatzen ari da Nafarra. Hor ondo itxita da, hor ondo izten da, Logroñez, oso ondo izten da. Hor zailtasun gehiago, baina pixkan mobitzen dutenean, aukera dauzkate baloia galetetik ateratzeko. Erne hor, Javitok baloia kendu dio San Bartolomeri, baina arazo ondo konpondu du Nico Williamsek, baloia zuri gorrientzat da berriro ere. Egalean Imanol. Jasok du baloia. Paredes, begira da aurrera. Ezkerrean kontrola Imanolek egin du. Falta. Alboko falta izango da Bilbao Athleticen alde. Oso arriskutsua dira Bilbao Athleticeko bi atzealdeko hegalekoak. Álvaro Núñez eskuinean eta Imanol ezkerrean. Tuteran faltaz gola egin zuen Imanol García de Albenizek. Bilbao Athleticen indar gune nagusienetakoa. Gero gainera aurretik duten hegalekoak ikusita, Nico Williams, Nico Serrano bestetan, orain Jon Cabo, hortxe da. Etxeberriaren taldearen indargune nagusienetakoa. Eta alboko falta honen bitartez arriskoa sortu nahi dute berriro ere zuri-gorriek. Falta Imanolek aterako du. Ez, azkenean, Álvaro Núñez beste hegalekoak, erdira, eta hor goitik Jerok harrapatu du baloia. Jero Lariok luze. Belima aurrea. Iritsiko da, justuan. Haizea ere bihurri dabil. Bai, komplikatua dago. Haize bufada hauekin. Zehatz jokatzea, orain lerroak aurreratuko ditu talde Errioxarrak. Alboko sakea Imanol García de Albenizek. Arainek ukitu, Imanolek luze aurrera. Erdian Williams, ondo kendu dio baloia Lozak. La Cruz. Atzera. Txakonek Kanedari eman dio baloia. Erdialdean Marcos García. Txakon berriro ere. Ezkerrean Oskar Loza. Atzera. Zabalian ukitzen ari dira Albert Aguilaren jokalariak. Eta atzetik aterako da berriro ere Sociedad Deportiva Logroñez. Txakon, La Cruz, zelai erdian, hegalean Loza. Bueltardi eman, atzera jo du laguntza bila Txakon eta Kaneda. Derri hortuta atzera egiten horretan. Lekuak itxita dauzkate, eta paseo bat egiteko aukerarik ez, eta paseo bat egin baino lehenago, pase txar bat egin baino lehenago, atzera botatzea oso beha izaten da, ez da berriro jokoan hasi. Iruditzen zaitan hortatik aukera ona dela, gertatzen dena da, bi lerro pasatuta dauzkatzu, eta bi lerro pasatuta gero berrira atzera egitea, horrek berriro ere jokoan hasi behar duzu, eta orduan da zailago izaten da, ez? Behin lerroak pasatu ezkeo horrena izaten da, arrisku puntu bat hartu behar da derrigorrez. Eskuinetik ziztu bizian atera da Nico Williams, ondo Txakon, ondo utzi dio, hegaleko jokalariari eta Erne Oskar Loza min hartuta geratu baita berdegunean, falta eskatu dio epaileari, baina jokoak aurrera jarraitu hortxe. Nico Williamsek jaso du baloia eta defensa lanean bikainaritu da Txakon. Hori Txakonena da, hor ikusi duguna. Aurretik zelai erdian. Lozak, nik uste Lozaken nahi izan duena baloia jokatzea eta hanka sartu eta zea, baina azkenean beranduxago irizien da, ez dit iruditzen olako golpe handirik jaso duenik ganez. Cesar Kaneda. Baloia atezainarentzat. Jero, ezkerrean
Txakon. Erdigunean Marcos García da, atzera berriro Kaneda. Gainean du Juan Artola. Jero Lario. Baloia galera, Imanolek moztu buruz, Kabo, Diaga, San Bartolome, pasea, are hartzera Taskonek barkatu, Bularrez egin du kontrola, Belimak eraman, mugimendu ona, pasea barrutik, Imanol Etxeberriak jaso du, Belima, aurrera joan nahi zuen eta falta eginda. Ez dio aurrera egiten utzi, Álvaro Núñezek ezker galeko jokalariari. Ondo pitatuta falta, nik usten dut hor Belimake nahi izan duela zerbait gehiago egitea, gainera berak baloia hartzen duenean zerbait desberdina ikusten da, eta horre nahiago izan du Núñezek faltatxo bat egin, faltatxoa nahiko izaten da horrek gelditzeko jokoa, eta hori egin. Arazoa, Logroñesena da pixka bat atzetik baloia jokatuta ateratzeko orduan, ez? Horre bineta berri atesainak da zentralarekin jokatzen, baina zentralak ez dute pauso bat aurrera ematen, ez dute puskatzen erre hori. Erne Imanol, pase area txikira, baloia Jero karrapatu eta azkar atera du. Javito baloiarekin. Pase aurrera, San Bartolomek buru zukitu, Calderonek kanpora joaten utziko du baloia eta albotik azkar atera hori bai, Alain. Calderon, Alain García. Bere atzean Marcos García. Eskotan nahi dugutena berriro ere, behitu, area azkeneko lerroan daude sartuta, Calderon ez jokan baloia, eta baloian lerro horretan, atzelarien lerroa zegoen, eta zelai erdiraino pasatzen dute berriro, ez? Baloi hori berriro, ez dute baloi hori galtzea nahi, batez ere kontrol hori ez dute galtzea nahi, baina galtzen dutena da aukera bat sortzeko jokaldi bat, ez? Behin hor goian kateatu ezkeo, iruditzen zait hortikan aurrea zerbait gehiago jokatu behar dela, ez? La Cruzi egindako falta, hori xaderazi du epaileak. Baloia Bilbao Atletiken zelai eremuan. Beste partidu batean, txartelekoa. Bai. Txartelekoa. Indarzu sartu da Antxon Jaso, behan harrapatu du. Diego La Cruz. Zutitu da, zelai erdiko jokalaria. Eta falta Kanedak aterako du. Atzealdeko lerroa oso aurreratua du. Etxeberriaren taldeak, pasea barrutik. La Cruz. Javito. Ondo, ezker egalean, eskuinean barkatu. Ezin baloi harrapatu Calderonek. Asmona zen. Logroñesen aldetik. Ondo jokatuta zegoen, Bai, ondo jokatuta, eta gero kontrola ona inezkero erdiraketa ona egiteko aukera ere bazuen, Calderonek. Calderonek ere bere bronkatxoa esango nuke Javitori, ez? Esan nahi etezuk. Bota jazu, hobetu, zen nahi ez? Erne, Kabo. Atzetik, korrika bizian zetorren Álvaro Núñez. Belima garaiz gurutzatu da defensa lanean, eta albokosak izango da etxekoen alde. Álvaro Núñezek aterako du. Williams. Baloia atzera, Paredes. Begirada eskuinaldera bideratu. Hortxe aurkitu du San Bartolome. Barrutik Artola. Williams, Diaga, ezkerrean Imanol. Arengana iritsiko da baloia, Imanol García Albeniz. Yusuf Diaga, orain egalean Taskon. Calderonek aurre hartu dio, Imanoli, eta luze jokatuko du. Victorrek, baloia berreskuratu Zurigorrientzat. Jaso, Agirre Zabala. Orain, Errioxarrak erakarri nahi dituzte. Azkenean luze jokatuko du Errenteriarrak. Kanedak ukitu. Baloia aurrera bidali du. Kapitainak, Marcos García. Diagak berreskuratu Zurigorrientzat. Álvaro Núñez. Erdialdean, Víctor San Bartolome. Atzelariekin bat egin, Jaso, Imanol, pase ona,
Kaboren gana, baloia, Jon Kabo, laguntza beharko du bi atzelariz inguratuta, azkenean baloia ies egin dio, hegaleko jokalariari. Gehiagi, denbora gehiagi baloiarik iroinetan. Hor, errezago, hor intuten dugu atzetik ez? Errez jokatu behar dela, ez? Horren bizte denbora baloia eukin. Jon Kabo, Williams, mugimendu ona, jaurtik eta baloia Jerok harrapatu. Hor nik uste aukera hobea bazaukala Nuñezekin jokatzeko. Nuñez korrikaldi batean ja Belimari aurre hartuta zitorren eta pasetxo bat nahikoa da, bere bidean ipintzea, hobeto bukatzeko, ez? Eta gero jaurtiketa ere, nik uste jaurtiketa hobea egiteko aukera bazaukala, ez? Denbora da denak lekua ere bai, eta gaizki aukerak eta txarra. Imanol Etxeberria, Javito. Baloia atzera, Txakon. Egalean, Loza, bere aurretik Belima. Oskar Loza berriro ere. Beste aldean, Kaneda jaso du, pase aurrera, Javito, Alain. Korrikaldia hasi du, Calderonek baina azkarrago ibili da. Imanol, gero nahastu egin da Antxon jaso, eta azkenean honik atera dira zurigorriak. Eri aldean, Nico Williams. Orain, pausoz kontrarrapatu du jaso, eta areatik gertu alboko sakea izango du alde Albert Aguilaren taldeak. Orain ez zelai erdia pasatzen duenean eta baloia badauka, gertatzen da are inguratzen denean hor sakondu gabe arean beti atzera pauso bat egiten du, atzera pase bat, atzera ez kontrol puntu bat eukitzea, baloiek ez galtzea gehiago, garrantzi gehiago ematen diote, ez? Baina baina ere inguratzen zenean hor arrisku gehiago hartu behar da, hor ja jokatu egin behar da. Jokaldi horri ez dakit bukaera emate bai oso ondik eta hobeto, baina bai horrek ezin du atzera poso bat egin ez joko horrek. Ondo atera dute baloia orain Zubigorriek, Artolak Imanoli eman dio, erdiraketa, Txakonek atera, Imanol, Diaga, laguntza behar du, Yusuf Diagak, erdialdean, San Bartolome aurkitu du, jaso eta Imanol García Dalbendiz, berriro ere. Espera, no la pone, espera. Erditik Diaga, aurrerago, Juan Artola, Taskon, Diaga, eta baloia doi kanpora aterako da. Ateko sakea, Sociedad Deportiva Logroñesentzat. Ja, poliki partidua aurrera dijoa, eta 19 minutura dijoa. Atleti ondo dago, bere partidua egiten ari da, batez ere markagailua aurreti dagoelako. Gola izan du, gola ondo aprobetxatu du, behaiekin duten akatza, Logroñesen egin duen akatza hori ondo aprobetxatu du. Eta gero Artola beste bat izan du baita ere, gero baloi honak egon dira, pare bat jaurtiketa ere bai. Eta Logroñesek gauza gutxi, ez? Pare bat baloi arriskutsu bai, baina besterik gabe, jaurtiketa bat, kanpora jundena, besterik gabe, ez? Hor dago, ez daki aurrera pauso bat egin, o pixka bat gelditu, badaki aurrera pauso bat egitu bali nago, arrisko batzuk izango ditula, arrisko zer dira, atletiri leku asko utziko diola, atzeko lerro horren bizkarrean, eta horre min asko egin dezake, eta pixka bat itxaroten ari da, ez? Pixka bat lehenengo zatia horrela bukatzen den, partioan sartu eta taldea, eta bigarrengo zatean zerbait gehiago egiteko, ez? Demoraldia egina duela kontuan hartuta, behar bada, ausardia puntu bat faltako litzaioke, ez da? Baina ikusita nola dagoen, ez dela iritsiko horre goiko postoietara, ez dela iritsiko, eta zerbait gehiago bat ez ere zelai erdia pasatzen duenean, ez? Atzean da, moldatzen ari da, baloia jokatuta ateratzea nahi du, kostatzen ari zaio bai, baina behin zelai erdi hori pasatzen duenean, eta baloia oinetan daukatenean, zerbait gehiago egin behar da, ez? Min gehiago egin behar zaio aurkariari, bestela atzera pauso bat emate bali madezu, beti lerroak, beti ez dira puskatzen, ez dira bere lekutik ateratzen da hor benetan zaila da, ez? Hankageldian aukerak sortzea oso zaila izaten da. Baloia galdu dute Errioxarrek, atera dute Zurigorriek, atzetik, pasea, Diagarentzat, baloia egalera, Imanol. Motzean, Juan Artolarekin bat egin du, jaso, eta Paredes. Ez du
Baloia harrapatzerik izan Victor San Bartolomek. Albotik aterako du Albert Aguilaren taldeak. Baloiak Kabok eraman. Javito gastindu eta falta egin diote Jon Kabori. Etxekoek alde izango dute falta. Azken 5 minutuak lehen zatian hemen Lezaman. Bat eta huts, Bilbao Athletic irabazten ari zaio Sociedad Deportiva Logroñesi. Juan Artolak egin du gola. Antxon jaso. Calderonek eraman nahi zuen baloia, eta falta egin diote, eta txartela bai, Manuel García Albenizentzat. Partidako aurrenekoa. Erasoan arituko da. Talde Rioxarra, geldikako baloia baliatuta. Jokaldia ikusten ari gara, korputza ondo sartzen dio Calderonek. Aurre hartzen dio baloia jokatzerako orduan, eta gero horre borroka bat, lurrera dijoa, falta bat egiten dio, eta hori txarteleko jokaldia. Javito eta La Cruz, baloiaren ondoan. La Cruzen motzean, Javito, La Cruz, pasea barrura, Belima, iritsi da, ezkerrez ukitu du baloia, ondo itxi dio bidea Agirrezabalak. Arriskutsua izan da, jokaldia. Alain García, Javito, Alain berriro ere, atzean Kaneda. Erdialdean Txakon, beste erdiko atzelaria, Zabalea Meriz Oskar Loza, baina motzean La Cruz ikusi du bere taldekideak erdigunean Marcos García. Cesar Kaneda, atzean sartuta orain zurigorria, Calderon, Zabalean. Barrutik kanpora Javitok baloia, Alain, Javito berriro ere. Calderon, Javito, ondo, bai, La Cruz, egalean Oskar Loza, erdiratzeko aukera du, zalantza egin du, eta Txakonek jaso du baloia. Marcos García, egalean Oskar Loza, gainean du Juan Artola. Baloia ukitu eta albotik aterako dute Rioxarrek. Kostatzen ari zaie, asko kostatzen zaie. Hor area inguratzen direnean, aukera bat sortzeko, baloion bat ipintzeko, baina Lozak baloia hartu duenean laguntzak eskatzen ari zen batez ere, ez dalako gai, ez buruz-buruko horretan garaia ateratzeko, eta benetan hor area barruan baloia sartu behar dira derrigorrez. Marcos Garziak gora, Imanolek buruz ukitu du. Calderon, Javito, atzean Marcos García, Kaneda itxiko da. Txakon, erdiko atzelaria, ondo pasatzen utzi du baloia Calderonek erdiratzeko aukera Alain Garziak, eta oker jo du baloia. Aukera ona zen, erdirak eta txukuna ateratzeko, baina ez du asmatu, eskuin egaleko mutilak, eta aukera ona galdu dute Albert Aguilaren mutilek. Bai, estututa zagoen jokaldi batean Txakonek oso ondo, baloia oso ondo atera du, pase ona da, Calderonek oso ondo usten dio pasatzen, baina Alain Garziak utza egin du, erdirak eta egiteko orduan. Baloi kaskar bat, errezazen baloi batean, eta holako baloietan gutxitan iristen zera, ondo iristen zean momentu horretan, baloi txar bat ipintzen dazu. Amaitu da lehen zatia Lezaman, bat eta huts, Bilbao Athletic nagusi, Juan Artolak egin du gola. Jokoan nagusi bai behar bada zurigorria, baina oroar aukera gutxi izan da, lehen zati honetan. Bai, baloia ondo mobitu dute, nik uste intensia handiakin hasi dela Athletic, nagusi izan da partiduan. Ez du aukera askori sortu, baina nahikoa izan du ez, beraiek baloia irtera horretan akas bat egin dute, Williamsen baloia lapurtu, Artolari pasa eta honek golon bat egiten du, eta urrengo jokaldian ere antzekoa izan da, ez? Artolak izan du beste baloi bat ate aurrean, kanpora bota duena, eta Logroñesek ez du aukera askori sortu, ez? Baina jokoan ez da hain geizki egon, ez? Nahi du jokatzea, nahi du gauzak ondo egitea, baina ez du minik egiten, eta hor Athletic lasai dago, ondo lasaiago dago, ondo dago, irabazten ari da, eta beharrik ez dauka gehiagorako, ez. Juan Artolaren demoraldiko 10. golak, errenta eman dio lehen zatian, Bilbao Athletic bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Lezamatik.
Deportiva Logroñesek utz, Juan Artolak egin du gola, lehen zatian, Urritzen, joko handan lau terdietan hasita, Amorebieta eta Kalahorraren artekoa, Zornotzarrak 3. tokian dira eta tartean Sanse, lidera, bihar Zubietan jokatuko dute Txuri-Urdinek Tudelanoren aurka, eta aipatu behar, koefizienten ondorioz Juanan, Tudelanok ere aukera izango lukela, 4. onena bezala, playoff horiek jokatzeko, erritmo honetan joan ezkero, baina oraindik 4 jardunaldi falta zaizkio bukatzeko, esan behar, azpimultzo batzuetan talde bat gutxiago izan dela horregatik, zuzenketa bat egin behar da, eta hortik Nafarrek ere izango lukete aukeraren bat. Bai, momentuz, laugarrenan grup multzo guztiak hartuta, laugarrenan koefiziente handiena Tudelano berak dauka, ez? Jokatu diran partiduak, egin dituzten puntuak eta zati jokatu diran partiduak, koefiziente handiago ateratzen zaie, eta momentuz aukera hori daukate, gertatzen dena da, benetan zaila izango dela, ez? Zatik, partiduak irabazi behar dira hortarako, eta ematen duen ez, bai Amorebieta, bai Athletic, bai Reala, orain arte hobeak azaldu dira, ez? Eta, bueno, hortikan zaila izango da, baina, bueno, jo beharko du baita ere Tudelanok, ez? Baina benetan zaila izango da. Multzo ertainean esan behar, Real Unionek bihar Ebroren kontra Estaiun Galeri irabazi ezkero, dagoeneko lortuko lukela datorren denboraldiko 2. B Pro horretan aritzea. Bilbao Athleticen aurka galdu zuen, 3 honen artean borrokan jarraitzeko aukera azken jardunaldian, baina 3. denboraldia oso ona izaten ari da. Bai, partio honak egin ditu, partio honak ikusi ditu Real Unionenak, ez? Eta multzo honetan dauden talde hauen kontra ere bai ondo egonda. Baita ere, naiz eta Athleticen kontra etxean galdu zuen, ikusten dute Sanserireak irabazi zizkio, Amorebietaren ikusten bate irabazi ziola etxekoa, iruditzen zaite maila hori eman duela, ez? Eta momentuik garrantzitsuena etorri denean, orduan utzi egin du. Eta hor pena bat izan da Real Unionentzako, baina bueno, hala gertatu da, ez? Baina ematen du bere tono honean jarraitu duela, buelta eman ziola hartu zuen golpe hori eta sailkatzeko aukera asko dauzka. Oso gauza oso gaizki joan behar dira ez sailkatzeko, ez da nik usten dut merito handia daukadala Real Union egiten nahi den denboraldiak. Eta gero behan, 3. mailara ez jaisteko borroka horretan, borroka latza, Bai. Portugalete oraingoz kanpoan da. Beste multzoko taldeak indarzu Mutilbera nagusi dela, eta gero lanak izango dituzte, Barakaldo, Alabesek eta Leioak, eta Real Unionen multzoan Arenas ere badabil, multzo honetan sartu nahian, hortaz, helburuak oraindik lotu gabe talde gehienek batzuk hobeto bideratuta, eta horretan borrokan jarraituko dute denboraldia amaitu bitartean. Hasi da 2. zatia, 2 aldaketekin. Sociedad Deportiva Logroñesen Erne, indarzu atera baita atzetik Diaga, erasoan Bilbao Athletic, Taskon, pasea barrura eta ez du gutxigatik, bagoi harrapatu area txikian, Diagak, berak bideratu du erasoa eta beak amaitzeko aukera izan, oso aukera argia izan dute, Joseba Etxeberriaren mutila. Eta esandako aldaketak, Bai, 19 zenbakia, bederatziak bai, kentzen du, Etxeberriak kentzen du. Imanol Etxeberria kendu, eta bere ordez, 19 zenbakiarekin, Sánchez, berdegunera, eta Rodellar ere bai. Bai, Rodellar sartzen da. Zela erdira. Bai, Marcos García kentzen du. Berak egin duna akatsa, goleko akatsa horreken, bueno, nik usten dut hor nahaztu indela pixka bat, eta pixka partidutik jun egin dela, ez? Eta hemen ikerrek, bueno, esperientzia hori badauka, horre nola egin behar diran gauzak, eta Realean egondako jokalaria. Veteranoa hortxe, Bai, baloia bai. ukitu du. Aurrenekoz, erasoan da bere taldea. Rodellar. La Cruz, Rodellar berriro ere. Atzean, Cesar Caneda. Txakoni eman dio baloia. Eta egalera, Oskar Lozari eman dio. Rodellar berriro ere. Javitorekin bat egin. Zubietan ibili zen Real Union ere bai, 5 denboraldi. Iker Rodellar.
Eta orain, Sociedad Deportiva Logroñesen ari da. Deixente jokatu du. Ligan zehar. Egia esan, behin helburua lortuta, helburua do behintzat. Ustekabeko helburua, Sociedad Deportiva Logroñesen zat, goian, 3. mailatik datorrela kontora hartuta, patxada saltzen ari dira, bigarren fase hau, eta liga regularrean edo jokatu ez duten egin jokalari aukera ematen ari zaio Albert Aguila, eta horregatik titularrak diren hainbat aulkian ikusi ditugu gaur, eraso eskuinaldean Nico Williams, erdiraketa luzea, eta ondo Jero goitik, erremate egiteko prest, Juan Artolazen, Rodellar, Javito, baloia galera, Oskar Loza, atzera, Txakoren gana, Lasai nahi dute pizka bai jokatu, ez? Partidoketik ez aukerarik eman bigarrengo gola egin eta gero partida hor bukatzeko, ez? Nahiago dute, pizka lasaiago atera baloia jokatzen, arrisku gutxi hartuz, eta partidan egon beti. Eta gero azkeneko minututan albalin bada zerbait gehiago egin, bueno, orduan ez dutu pizka gehiago, ez? Baina momentuz hori nahi dute, ez? Partidotik ez alde egitea, ez utz handiren bat egin berriro Atletik aukera emateko bigarren egin de partida erabakita guzteko. Eta hor garbi ikusten da arrisku gutxi hartzean nahi dutela. Alboko sakea egiteko prest, hortxe da. Alain Garzia espinatzelaria zen, ondoko marraraino. Hortxe Calderon azaldu da, eta Bizkori Manol. Erasoan jarraituko du talde Errioxarrak, alboko sakea berriro ere, eskuin atzelariak. Area barrura baloia, Diaga atera du. Alain Garzia atzean, Txakonda. Javito. Orain ondo itxita dago Bilbao Athletic. Erne, ustela izan da pasea, Javitorena. Taskonek eraman, Nico Williams. Ondoko marratik. Erdiratzeko aukera eta gola. Bigarrena, Jon Kabok egin du. Joanan, akats handiak izan dira. Logroñesen aldetik hartu dituen bigolak. Bai, lehen komentatzen ongera ez dutela akatsi egitea nahi, ez dutela arriskurik hartzea nahi, hemen pase errez batean. Nik usten dut, biak nahastu diala, Javito botatzen duen baloia. Egia esan Txakorek itzekien berarentzako zen, beste batentzareko zen, atletiko jokalariak hartu du, eta gero Nico Williams ematen edezioa baloia area inguru horretan hor min asko egiten duen jokalari bada. Eta atzelarian bila junta, errestasun handiarekin pasatu du, gaina atzelariak area barruan oso zaila dauka defensako lana egitea, eta gero ikusten duzu ez, patzea indartzu bigarrengo zutoinera, eta horkago sartzen da, eta bigarrengo gola egiten du, eta honek nik usten dute partida erabakita guztien duela, ez? Nahi zuten bizka bat arrisku horiek ez hartu olako akatsik ez egin, baina behartu gabe esango genuke, ez? Atletik askotan behartzen zitu akatzen bat egitea, hau beste, lehenengo zaldian gertatu dena bezala, baina hau etzen beharrik eta zer, ez? Akatsa handi bat izan da beraien arteko eta komunikazio honik egon, pase ona ere ez da izan, eta pentsatzen den partida erabakita utzi duela. Jon Kaboren laugarren gola aurtengo demoraldian. Eskuin egalean ari da gaur. Diaga. Pase aurrera. Txakonek jaso baloia, Jerori eman dio. Eta honek Oskar Lozaren hanketan utzi du. Ezkeratzelaria, barru aldetik. Rodellar. Pase luzea, egalera, iritsiko alda Calderon, lehenago Imanol García Albenize, kanpora, albotik aterako dute Errioxarrek. Azkar, Alain García, La Cruz. Egalera berriro ere, Alain, erdiraketa egin du, eta oso seguru goitik, Agirre Zabala. Baloi erreza dira hori aten zaintzako. Entramentuko baloia dira, bakarri dagoenean hartzen dira noietakoak ez. Oso logratuta junta dena eta baloi erreza zen. Hortxe Logroñez taldeko entrenatzailea. Bi eta huts galtzen ari da bere taldea, Iker Rodellar eta falta egin diote Juan Artolari.
Albert Aguilar, Real Madrilen Marrobian aritu zen eta Osasunan aurrelaria izan zen aspaldi. Urteak pasa dira. Bai, Baina, danantzako pasatzen dira. bai, aurrelaria izan zen. Eta xoaren ibili zen, besteak beste. Javito, Rodellar, baloia Belimaren gana. Buru zukitu du, abantaila Álvaro Núñezentzat. Atzean, Paredes. Ondo aurrera baloia, Víctor San Bartolomé, erdialdean, Diaga, ezkerrean berriz Imanol. Kabok jaso du baloia barrutik. Kanpoan Taskon, bidea zabaldu dio Jon Kabo goregileari, eta kornerra behartu du. Ez, azkenean ateko sake adierazi du. Poliki ja hasten dira, ez, hor ikusi dugu Sánchez Orgoian baloiaren presioa egiten eta jokatuta daunen Atletik atzera begiratzen zuen, taldea zelai erdian zegoen ondikan, ez da bera are inguru horretan, iruditzen zaite hor nabaritzen dela ja poliki bita utzeko horrek min egiten duela ja taldea pixka bat atzera gokin eta presiora gutxiago juten. Artola kolpe hartu du, buruan, zutitu da, Getxoztarra, eta falta orain, Javitori adierazi dio, Taskoni egindakoa. Jokoaten da lezaman, bi eta huts. Partida oso ondo bideratu du, Joseba Etxeberriaren taldeak, eta urritzen oraingoz ez da golik, Amorebieta eta Calahorraren artean. Jaso. Pasea barrutik egin nahi zuen, bidea itxi dio Rodellarrek. Eta hortik. Joseba Etxeberria dagoen puntu horretatik aterako du Imanol García Dalbenizek. Taskon. Pasea erdialdera zijoan, Javito moztu du, La Cruz, eta baloia eskuarekin ukituta, zuri gorrientzat izango da. Bigarrengo zatiko lehenengo 10 minutu hauetan, lehenengo zatiko baino falta gehiago egin dutu Sozia Podio Logroñesek. Goldarkorrago ari dira, bigarren zati honetan, Albert Aguilaren jokalariak. Atzean, Víctor San Bartolomé, egalean Beruz Núñez, barrutik ari da orain Nico Williams. Atzera, Paredes, Álvaro, jaso barkatu, Taskon, okertu egin da orain, baloiak kendu diote Andoni Taskoni, Calderón, Juan Antonio Sánchez, bigarren zatian zelairatu den aurrelaria, Calderón berriro ere. Bere atzean, 17 zenbakiarekin Javito da. Ezin sakondu jokoan, Errioxarrek. Sinasmatuta da biltza. Atzean ondo, paratuta dago, Bilbao Athletic. Ez du zirrikiturik ikusten Joseba Etxeberriaren taldeak. Rodellar. Bat egin du Javitorekin. Eskuinean Alain García. Kanpotik Calderonen laguntza, baina barrura egin du mugimendua. Jokoak aurrera jarraituko du, jaurtik eta Alain García bueltaka dabil lurrean. Eta jokaldia amaitzen utzi du epaileak. Bai, horre Javitok nik usten dute jaurtiketa egin du aukera zaukala, utzi egin du, jarraitzen, eta jaurtiketa kanpora juntzai. Oker, jodu. Ateko sakea, Agirre Zabalak, pres ari gabe, Julen Agirre Zabala errenteriarra. Eta aldekide guztiak aurrera bidali, eta luze jokatuko du. Hortxe jauzia, Artolak ez du ukitu, atzetik Kanedak, eraman, Javito, pase txarra, zelai erdian, San Bartolomé jaso, Nico Williamsek, Álvaro Núñezekin bat egin, erdiratzeko aukera berriro ere, arriskutsua beste behin, Nico Williams, ondo gurutzatu da area txikian, Cesar Kaneda, baina pozoina du mutilonek. Bizia, zorrotza eta sakona da. Bai, oso sakona da. Oso sakona da, gainan zekin oso ondo moldatzen den jokalari bada, movimentuak eta ondo eramaten dituzte, batek bat, beste movimentu bat egiten du, paseare ona, badaki, iritsiko dela badaki,
eta min asko egiten da zelari ez, eta behin eta berriro, sakontasun hori ematen dionean taldeak horratzean sartzen du Logroñez kasu honetan. Aurki dago, aurki anaiarekin ikusiko dugu goian. Ondo bidean, oso gaztea da, baina... Bide horretan di, joa. Baina gazte mailako taldetik zuzenean igo da Bilbao Atletikera, golak egiten ari da, goleko pase franko egin ditu, eta partida guztietan erabakigarria izaten ari da. Hortxe, Nico Williams. Bai. Egia da zelaian azaltzen duena zerbait desberdina dela, ez? Ez dela ohizkoa olako abiaduraren guztia jokalari bat, eta iruditzen zaite badaukala azkeneko metroietan min asko egiten duen jokalari bitako bada. Sakona da, oso askarra da, abila da gainera baloi honetan dukanean, eta bueno, bide horretan dikoa, bide horretan. Eta bide horretan olako jokalari bat azte bali bada, normalean iritsiko da. Hemen 8 urte ditu. Bai, pizka leheno, pizka beranduago iritsiko da. Taskon, zendai erdian, Diaga, Antxon Jaso, Aitor Paredes, orain jokoa bizitu nahi du hor, Berriro. bai, erraz aurkitzen ari dira Nico Williams, eras eskuin aldean, atzera pasea, Balon Nuñezek erdiratuko du, San Bartolome, jaurtik eta egiteko prest, Patiala izan alegina, jokaldi amaitu eta atzetik hasi beharko du Sociedad Deportiva Logroñezek. Bai, ematen du gaina partida pixka puskatzen ari dela partidua, ez? Logroñez orain arte sendo ikusi dugu, ondo ipinita ikusi dugu, Atletik gehiago kostatzen zitzaion are ingurura iristea, eta orain ematen du pixka bat aurrera joeten dela, eta hor ja... Escúchame, no te vayas, escúchame. Vamos a hablar tú y yo. No, ni esta. Vale, yo también. Tengo otro. Egungo futbolak eskaintzen dizkigu aukerak. Zelaian gertatzen dena entzuten da, ondo epailea. Bai, oso ondo. Eta aldaketa, Sociedad Deportiva Logroñezek Javito kendu du. Bi kolpetik, hortxe 18 zenbakiarekin Diego, Belimaren ordez, Javitoren ordez barkatu eta Belima ere kendu du, eta Atxi berdegunera. Atxi, zalen jokalari kutxuna da, bigarren maila igotzeko, taldeak behar izan zuen gola berak erdietsi zuen. Logroñon jaiotako mutila da. Paredes, pase hori Calderonek moztu, La Cruzek eraman, baina gain-gainean zuen Diaga, hala ere, Alain Garziaren laguntzarekin, ziztu bizian eskuin atzelaria, aukerako baloia eman dio Calderoni, baina jaurtik eta langa gainetik kanpora bidali du baloia. Errematea oso txarra izan da. Jokaldia ondo egin dute, goraino iritsi dira, aulki aurrean hartzen du baloia, eta nik usten dute horre Alain Garziak partidon bat egiten ari da, oso sakon egiten ari da, eta bukaera oso kaskarra izan da. Horre Calderonek daukan baloi horrei etekin gehiago atera behar dio. Gainera taldeak momentu garrantzitsuan dago momentu honetan, bita galtzen ari da, eta gol bat egite bali madezu, pixkat estutzeko aukera daukazu, gainera zalantzak sortzeko Atletik baita ere, ez, eta iruditzei da aukera ona zaukala horre, baina oso jaurtik kaskarra egin du, kaskarra, oso kaskarra. Jero Lario, Rodellar, ezkerrean Txakon, pasea barrutik, Juan Antonio Sánchez jaso du, atzera berriro ere, Jeroren gana, bideak itxita aurkitu ditu Albert Aguilaren taldeak. Kaneda, baloia galera, Calderón, bueltardi eman, ez horre egiten utzi Manolek. Albokusak izango da, Errioxarren alde, Alain Garzia, La Cruz, pase barrutik atxikukitu, Agirre Zabala, aurrera baloia, Sendo, Kaneda, aurrera ere indartzu, Victor San Bartolomek,
Buru zukitu du Cesar Kanedak eta abantaila osoa Txakonek. Atezainaren eskuetara baloia. Rodellar. Bai, baina hor baloia jokatzen dute, baina ezin ondo atera, ez? Erne beste oker bat, ondo estutu du Diagak eta okerra Cesar Kaneda veterano konpondu. Kontrasan ateratzeko aukera du Logroñesek, Juan Antonio Sánchez, eraso eskuinak egalean Calderón. Zangoa luzatu, Jasok, falta eta gainera txartela erakutsiko dio, Nafarrari. Nik usten dute baloia ondo jotzen duela. Gero, Calderonek dena baino gehiago erakusten duela lurrera dijoa, eta, bueno, hain betikoa, ez, futbol berri honetan esango nuke niretzako berria da, dana lurrera, danak oiuka, ikusten du hor jokaldia, ez, baloia oso ondo ematen dio, ez dauka faltarik eta zerre, iruditzen zait horre epainan nahazten dira, batez ere antzerkiarekin gelditu da, ez, eta gauza horiek kendu behar dira futboletik, nola, ez dakit nola, kasu honetan, maila hauetan oso zaila da kentzea, zergatik baina goiko mailan kentze balima da, goiko mailetan, lehenengo mailan da, barrakin da, pizka sartze balima da gauza horietarako. Iruditzen zait, futbolak asko irabaziko lukela. Joera itxusi hori, nabarmentzen ari da futbol profesionalean, eta norbaitek eredugarria izan behar balin badu, goikoak dira, goitik behera hasita. Bekoek ikusten dutena ikasten baitute. Eta bai, eztabaida sortu da, komunikabideetan eta oso begibistakoa da. Futbola aldatu alde hortatik, pixka bat aldatu, barrak era asko aldatzen du futbola, ez? Ez da garai bateko futbol hori, oain ja beste gauza batzu dira, oain batez ere eztabaidarako jokaldiak daude, baina jokaldi garrantzitsua diranak hori ikusteko aukera daukazu, eta gero asmatu hori betiko jokoan daukagu, ez? Baina iruditzen zaite, badituela futbola beste gauza batzuek, kasu honetan nire utzitenak ez daudela bate ondo kudeatuta, ez? Batez ere olako gauzak, ez? Eta batez ere partidua bukatzera ari direnean denbora galtzeak, eta zenbat jende lurrera joten da, eta zenbat jote antzerki egiten duen mamina daukala eta ez daukala, eta hori ere konpondu beharra dago, ez? Eta hori asmatu behar da. Falta eta txartel hori orain, atxik ikusi du, kolpe galanta, hartu du, Juan Artolak, eta zelaiatu berria den, jokalariak, zigorra jaso du. Diagak aterako du falta. Artola eta albotik aterako dute zuri-gorriek. Imanol. Williams barrutik, Diaga atzera, Paredes, jaso, atxik estutu du. Antxon jasokatzera Agirre Zabalak berriz aurrera. Oskar Loza eta beste atezainak du baloia, Jerok. Zelaian ondo jarrita dago Bilbao Athletic, bi eta hutseko aldearekin. Patxada sartzen ari da, ondo itxiz, bide guztiak. Agirre Zabalak. Atletik normalean ondo kokatuta egoten dan talde bada, oso gutxitan nahazten dena. Horre, zelai erdia eta ondo babestuta goten da beti, iruditzen zaite, hortik jotzen duela gehiago. Egalak oso ondo erabiltzitu erasoa, baina gero beti ondo babestuta goten dan talde bada. Kosta zitzaion aurreneko partida horrela ateratzea, Kalaurraren aurka galtzen hasi ziren hemen, eta azken minutuetan, markagailua irauli zuten 2-1. Oso gol gutxi gazo ditu aurtengo ligan Kalaurrak. Gero Tuteran aurreko jardunaldian 1-4 irabazi zuten zuri-gorriek. Gaur 3. garaipena bidean da. Eta datorren astean hasiko da bigarren itzulia. Ligaxka laburra da 6 partidakoa. Eta esan bezala aurreneko 3 jokatuko dituzte playoffak. Eta bide horretan desenteko aldea dute Sansek, Bilbao Athleticek eta Amorebietak. Urritzen, utzean jarraitzen du Norgehiagokak lehen zatian. Hortxe atxi. Baloia Victorrek eraman, Victor San Bartolomé. Indartzu. Pasea eskuina jaso du. Nico Williamsek. Bateko sekea. Bai, azkenean ondo.
indarrak neurtu ditu Txakonek berarekin, defensa lanean ondo aritu erdiko atzelaria, baina berriro ere izua eraman du atzealdera Nico Williamsek. Polita izan da, baloia hartu, eta behi, eta markaila ibiratu, haber zeban minitu digozte. Ondo dago. Azterketa latza du Txakonek, Bai, egal horretatik, bai. Williamsekin. Ikusten duia bigarren korrikaldia da berarekin, egiten duena, eta ikusten, jole, hondik denbora asko falta da, honen atzetik ibili behar. La Cruzek baloiona ipini du, Juan Antonio, eta baloia kanpora, Juan Antonio Sánchezek, gainera etorri zaio Julen Agirrezabala, baina aukera ona izan da, Errioxarrentzat, eta aldaketa bikoitza egingo du Joseba Etxeberriak. Jon Cabo golegilea kenduko du batetik, Imanol kentzen du, ez? Bestea? bai, eta Taskon. Taskon ere bai, Bake batetik berdegunera, eta bestetik Nico Serrano. Egaleko jokalari petoa da, Nico Serrano. Ezker egala hartuko du, Nafarrak, eta Bake bestelako aurrelaria da, erreferentziagoa. Hortxe, lehen aldiz ukitu du baloia Durangarrak. Inigo Bake berriro ere. La Cruz, atzera, Kanedari eman dio baloia. Txakon. Egalean Oskar Loza. Eta Txakon berriro ere. Jero. Cesar Kaneda. Pase aurrera, Atxi. Hor Jasok aurre hartu dio ondo. Paredes. Williams. Diarrak ezin baloia eraman. Rodellar. Juan Antonio Sánchez. Arean baloia sartu, aukera ona zen, atzetik behar bada hobeto zetorren Calderon irremate egiteko, gainera etorri zaio baloia Atxiri. Ondo, Alain García. Eta azkenean baloia kornerera, Imanol García Albinizek ukituta. Julen. Atesaina. Bai, lurrean. Arazoren bat du errenteriarrak. Bai, ni uste dut arazoren bat. Giharretako arazoren bat daukala, Hortxe hartatuko dute, eta ziztu bizian, 3, berotze ariketak egitera jetxi da, Ander 3. ¿Has hecho seña, verdad? Sí, he hecho seña, porque como era el portero no sabía ahí visto que... Aldatzeko ja, hor nik uste dut giharretako arazore bat daukala. Azkeneko jokaldi hauetan, Lorroñezek aukerak sortzeko... Bi izan ditu honak, Bai, bi onak. Hau ere ona zen, nik uste... Lorroñezen jokalari gorena Alain García Eskuiko egaleko jokalari dela, ritmo handi batean, sakontasun handia ematen dio, eta gauzak ondo egiten ditu, ez, baina jokaldi hon bat egin du. Gero erabakia ez da ona izan horre erdiraketara egiteko orduan, baina iruditzen zaite aukera ona zela horre zerbait gehiago egiteko, ez? Eta merezi duela golen bat, ez? Izan ditulako aukera ona, baina bueno, merezimendu ez dira egin behar gola egin behar dira hemen, ez? Eta atleti pixka nahastu egin da. Oin zelai erdian da baloi asko galtzen ari da, eta horre pixka nahastu egin du, ez? Eta oin aldaketak igual hortik etorriko dira, pixka berriro ere asentatzen den, eta... Vale, podéis salir por aquí mejor. Alain García izaten ari da, behar bada jokarik azpimarragarriena, eta ez da titularra. Bere lekuan normalean Borja Izpun, Nafarrak jokatzen du. Eta gaur oso partida hona egiten ari da, Alain. Andaluziarra. Jerezen jaiotakoa. Hortxe kornerra ateratzeko prest. Alberto Aguilaren mutilak. Calderonek aterako du. Baina lehenago. Atezaina aldatuko du Joseba Etxeberriak. Behin hartuta Agirrezabalak utziko du berdegunean. Ander 3 zelaian da. Egon da jokaldi bat atzea baloia bota diotena pixka presioak eta eman diona baloia atzera, eta gero baloia ez du ondo jo, oso behetik atera zaio gainera baloia, urruntzerako orduan, eta iruditzen zait hor
min hartu duela, ez? Jarraitu du hori, oin dela, bost minutu izan da. Bai, esate jaten ez 15 minutu. Duela ordu laurden inguru. Bai, gutxiago, bai. Bai, 8-10 bat minutu. Errematea Kanedak egin du, beste aukera on bat, bai. Eskuinetik. Erdirak eta ezkerrez. Goitik, La Cruzek eraman, gero Diagak ukitu eta baloia gora, Juan Artolak bidali du. Ezkere balean Niko Serrano. Alain Garziak jauzi handia egin du, baloia kanpora bidaltzeko. Torre Atletiken astu egin dela, ez? Largo. Eta beste aukera bat izan duela, aukera ona izan da. Erremate igual zerbait Kanedari zerbait falta izan zaio, ez? Indar gehiago matea, baina aukera ona, erremate ona egin du. Atxi, baloia ezkerrera Diego kukitu, Loza. Erdialdean Rodeiar, Loza berriro, zabalean Diego. Iker Rodeiar. Kanedari eman dio baloia. Luz eta Sakon aurreratuta bai. Diego 18 zenbakia. Jokaldia zerezean utzi du epaileak. Aurki iritsiko gara, partidako azken ordu laurdenera. Markagailuan ondo bideratua du neurketa, baina Beste bat. 3 aukera izan ditu Logroñesek azken minutuetan. Ibili beharko du Bilbao Atletikek eta bai arazo gehiago. Eta hau bigarren zatian zelairatu da, Atxi. Se va el 7. Zergaitik aterako da, eta ez dakit itzultzeko aukera izango duen. Ez, Ba ez, ematen du. aldatu egingo du. Aldatu egingo du. Bai. Prestatuta aldaketa. Ba, bigarren zatian zelairatu dako Atxi aurrelaria berriro ere aulkira eta Ekain Regil, Zubietatik utzita iritsi den mutila, berdegunera. Osari txarrenago izaten da lesioak eta lako gauzak eta... Luze jokatu du Iruk, Bake, Txakon, Juan Antonio, Rodeiar, ondo, Diego, bai keinu egin du lehenago, ikusi du Iru aurreratuta zegoela, baina oso zaila zen. Hortik ustekabean harrapatzea, Zuri-gorrientzat da baloia, jaso. Ikusi du aurreratuta zegoela, penalti puntu horretan zegoela, baina gero jaurtik eta iterakoan irriste egin du baita ere, eta horrek eta denbora eman dio. Iruri. Ekainen kontrola, baloia Williamsek eraman du. Jaso, Artola, ondo atera dute etxekoek, Juan Artolak jokoa ezkerrera eraman, Niko Serranoren lekura, Alain Garzia beste behin bikain, atzera Calderonek, baloia Jero Lariorentzat. Motzean, Kanedari utzi dio. Cesar Kaneda, Alain, Hor daukate arazorik handiena, ez? Lehenengo baloi irtera horretan nahi dute jokatu, baina asko kostatzen zaie. Ez? Atletik ondo dagoelako bat, estutzen duelako estutu behar den lekuan, eta gero erabakiak hartzerakoan kostatzen ere ziren erabakiak hartzen. hortxe aldagela doa, Atxi, haserre bere buruarekin. Artola, baloia kendu diote, lehenengo gola egin duen mutilari. Kaneda, Jero, eta Cesar Kaneda berriro ere. Hortxe da, 42 urteko erdiko atzelaria. Alain Garzia, jokoz kanpo aurreratu da zegoen. Calderon, eskuinegabeko mutila.
Urritzen atsedenaldira iristear da partida gori gabe. Amorebieta eta Calahorraren artekoa. Largo otro lado ya. Atera du, Iruk. Artolak buruz ukitu, jokaldia luzatu nahi zuen, baina abantaila Jero Olario du. Eta baloia Errioxarrentzat da. Datorren demoraldiko albisteak ere jasotzen hasi gara Juanan. Bigarren B Pro, espero zen bezala 20 multzoko bitaldeko osatuko dute. Bai, este honetan indute bilera, taldeekin dabar, eta Herrirak eta Diegok. Eta igoko ez diren lau taldeak kenduta, beste goian bukatuko duten guztiek hortxe izango dira. Eta beste pausu bat, bigarren mailarekin aldeak murriztuko dituzte, argi dago, oso talde importanteak izango direlako txapelketa horretan edo liga horretan datorren denboraldian. bai hori Ospe handiko klubak. Bai, azkenean historia asko daukaten klubak izango dira baita ere, horrek ere nik uste indartu egingo duela kategori hori eta berdana ondo ateratzen den, ez? Iruditzen zaite talde asko aprobetxatuko duela hori berriro ere arnaz pixka bat hartzeko, esate zuten, diru sarrera bat egongo litzakela baita ere, eta hori dana ondo saldu behar da, eta handikan gauza zehatzik ez daukagu, baina ematen du aurrera poso bat ematean nahi duela federazio galdo hortatik, ez? Gola pixka bat gelditu indelako maila hauetan, eta pixka bat aurrera poso bat emateko aukera dagoen. Eta geografikoki antolatuko lituzkete bi multzoak, eta pentsa, Euskal Herriko taldeek ez dakigu zenbat izango diren, oraindik igoera fasea erabaki gabe dago, eta bakarren bat agian bigarren mailara ere igoko da, baina dagoeneko segurua da Coruñako Deportibo, Numantzia, Racing, Santanderko taldea, horiek izango dira besteak beste, eta ondo bidean normalean Euskal Herriko taldeekin batera. Hortaz, oso txapelketa erakargarria izango da, datorren denboraldikoa. Hori ematen du, hori oso politak geldituko dira, beste batzuk geldituko dira hor erdibidean geldituko dira beste batzuek, kasu honetan, hor arenaz dagoek eta daude, eta bizka bat erdibide horretan geldituko diranak, eta lekutan, 3. maila, betiko 3. maila. Bai, oso... Hori 5. izango da. Hori oso atzeratuta geldituko da, Alboko sakea Álvaro Núñezek atera du, hor pase okerra San Bartolomek, arazoa Jasok konpondu du, baloia gora. Lozak buruz ukituta, alboko sak izango da zuri-gorrien alde. Atera du Núñezek, Williams, atzera, Erne. Arrapatu du baloia Iruk. Nahaztuta da partidua, oso nahaztuta da. Txakonek ukitu buruz, gero La Cruzek, Oskar Loza jetxi, eta Txakon. Cesar Kaneda. Eskuine galean, Alen Garzia. Kanpotik Calderon ikusi du, ondo Alen Garzia berriro ere. Motorra hartuta. Hortxe ez dia aurre egiten utzi, Jasok, Imanol. Baloia aurrera, La Cruz, erraz bereskuratzen ari dira bain Errioxarrak. Ezkerrean Oskar Loza, Diegok itzuli dio, lurrera La Cruz eta falta Sociedad Deportiva Logroñesen alde. Falta Calderonek aterako du, partida amaitzeko 9 minutu eta luzapena, 2 eta huts. Bilbao Athletic nagusi Sociedad Deportiva Logroñesen aurrean. Baloia aria barruan ipini du Calderonek, buruz ukitu du Paredesek eta ezkerretik aterako da Imanol, baina bidea ondo itxi dio. Talde Errioxarrak, Rodellar, paseara barrura, ez du orain Bilbao Athletic, eta azken minutuetan aukerekin batera, arrisku gehiago sortzen ari da Albert Agiraren 11-koa,
Eta esaten genuena, 2 eta huts. Gol batek neurketak hartu duen joerarekin arriskutsu bilakatuko luke neurketa zuri-gorrientzat. Bai. Artola, hautiketa, etzen txarra, baloia Txakonek astindu du, kanporateko sakea etxekoentzat. Iruditzen duen, baina Sociedad Deportiva Logroñesen gol batek pixka bat nahastuko lukela dana, ez? Atletik bira nahastuta jokoan, iruditzen zaiten momentu honetan ez dula asmatzen zer egin, galduta, utz asko egiten nahi da pase errezetan, aspaldi honetan ez dugu ikusi, da aurkariaren zelai erdi horretan jokatzen, beti bere zelai horretan, eta pixka bat bigarrengo gol horrek egin duena da konfiantza gehiegi eman taldeari, izan nahi nahastu egin dira, ez? Konzentrazio pixka bat galdu dute, eginda dagoela iruditzen zaie, eta hemen gauzak hobeto egin behar dira, ez? Ez du hiru, Juan Antonio Kukitu, Erne, beste aukera bat, bai. Eta etzen txarra jaurtik eta hori Oskar Lozak egin duena, ez dio behar bezalako gurpilik eman, baina bai, neurketak argi eta garbi Logroñesen aldeko maldaberako joera norabide hartu du. Bai, zalantzarik gabe. Atletik gaizki momentu honetan, gaizki baina arlo gehienetan. Erantzuna aulkitik, 2 aldaketa Joseba Etxeberriak. Álvaro Núñez kenduko du batetik, eskuin atzelaria. Con eso me conformo, va. ¿Y el 5? Eta Imanol, 2 hegalekoak kenduko ditu. Oier Luengo erdiko atzelaria. Sartuko da batetik. Eta bestetik Kortazar, 3 zenbakia, Ondarrutarra. Oietxek aldaketak. Normalean, lan bikaina egiten duten 2 jokalariak, batera kendu ditu 2 hegalekoak. Hortxe, Luengo lehen aldiz ukitu du baloia Zornotzarrak. San Bartolome, Diaga. Partidaren kontrola berreskuratu nahi du, talde zuri-gorriak. La Cruz, eta falta, horixe adierazi du epaileak. Zutitu da Diaga. Jaso, joko du baloia. Eten da jokoa, une batez. Barruan saltzeko agindu diete. Horre zindutean. Bai, O gora edo garrura. bai. Ditako bat. Eta zuzenean aldagelara, Imanol García Albeniz eta Álvaro Núñez. Luzegi, pase hori, Williamsentzat, baloia Herri Oixarentzat da. Oskar Loza. En Paredes eskubian, Luengo gartzen du Paredezen lekuago zentral eskubia. Luengo kukitu, eta berriro ere arrastotik aterako dute Albert Aguilaren jokalariak. Loza, Txakon, Motxamar, Erne. Arazoak, Jerok, hortxe zen Bake, eta beste baloi bat oparitu dio, Logroñesek. Akatzoiek, azkenean partidua galtzeko eraman dute, ez? Galtzea eraman dute Logroñez, iruditzen zait alde horretatik horre ondala, akatza hundiena beraiena. Ondo eman dute, ondo eraman dute, horratzean jokatu, atzean jokatu, bai, baina atzean jokatu, baina arrisku gutxi hartu, ez oine pasetan utze egiten duta, pasa arriskutsu bat izan da, lehenengo golare baloia jokatzerako orduan, ateratzea zijoala kontrol bat bizkati ez egin diota hortikan gola etorri da, urrengo jokaldian ere zelai erdian bizka bat galduta, Williams barruraino sartu eta baloion bat ipini eta bigarrengo gola egin diote, eta gero atletikek bestela, olako aukera Artolak lehenengo zatian izan duena, beste bat, atezainak gainditu eta kanpora bota, eta beste gauza gutxi. Bai, bigarren zatia, Williamsen barnekaldia eta Diagat izan du, atezuloan, baina bestela aukera argi gutxi. Zuri-gorriek, hortxe berriro ere, gora bidean, Logroñez, eskuinetik Alen García eta jokoz kanpo Juan Antonio Sánchez, baloia etxekoentzat. Eta dara nahastuta, baina ere kostatu zaie, eta bar, eta Marrazaina ondo, Marrazainak horre posotxo bat dago, baloia ateratzen momentuan posotxo bat dago, eta
partidaren ondarrean Lezaman 2 eta huts. Bilbao Athletic nagusi. 3. jardunaldiko partida. ¿Te ha dicho algo de la prolongación? Atera du Iruk. Bakek kolpe hartu du. Txartela. Kanedarekin leian eta Cesar Kanedak txartel horia ikusiko du. Onik atera da Bilbao Athletic azken minutu hauetan, ez du golik egin Logroñesek, 3 aukera argi izanagatik, eta horrek partida amaiera lasaia eskainiko dio Joseba Etxeberriaren taldeari. Baina Tuteran ere, aurreneko ordu erdian sufritu zuten, aurreko asteburuan, gero 1-4 irabazi zuten, eta gaur ere, hasieran nagusi aurretik ipini markagailua, baina gero zenbait minututan ez du hartu du Logroñesek. Aurrera begira kontuan hartzeko gauza dira hauek, entrenatzaileentzat, batez ere denboraldiko une erabakigarrian sartuta dagoelako leia, eta gero ondo bidean playoffetan ere horrelako gora berek ondorioak izate dituzte, zirte dozart dira partida horiek, eta eskarmentu handiko aurkariak ikusi dugu zeintzu diren aurreneko tokietan dauden taldeak, Burgos, Ibiza, horrelako Leonesa ere bai, Badajoz bera, oso talde sendoak dira, eskarmentu handikoak. Bidea luzea da oraindik. Bartola. Atletiken partiduetan egon geranean, olako utxune batzuk eta izan ditu partiduetan zehar, ez? Eta hori konpondu beharra daukate, ez? Gaur partiduan ikusten dut, ikusi dutela partidua irabazita bigarrengo gol horrekin, eta hor nahastu indira jokoan. Eta nahasketa horretan, Logroñesek sortu dizkio aukerak. Gol bat edo beste egiteko baita ere, ez? Eta partidua gehiago estutzeko. Erne kontraesan aterako da, ezkerretik, aiarekin Kortazar, pasea bertzera, Diaga, Nico Williams, aurtitzen alegin du, Oskar Lozak ukituta kornerra izango da, etxekoen alde. Ez du presarik, azken minutuan neurketa, 3 puntuak Lezaman geratuko dira, 3-3. Joseba Etxeberriaren taldeak, erritmo ona, puntu dagokienez, eta horrek Sanse behartuko du bihar, Tudelano mendean hartzera, puntu bateko aldea dago, Txuri Urdin eta Zurigorrien artean. 4 minutu luzatuko du bigarren zatia taldea. Goitik Jerok harrapatu du baloia, falta eta txartela. Luengok ikusiko du. Luzapenean, norgehiagoka. Eta Morebietaren neurketa, atseden aldian, goli gabe. Inigo Belet hemen Izabalen taldeak ez du goli jaso. Bigarren fase honetako 3 partidetan. Hori ere azea aurkaria, Bai. Ligaxkan eta sailkatu ezkero zer esanik ez partida bakarrera. Bai, hori talde arriskutsua da benetan, Takaina badaki zer egingo duen. Hori bai ez dela aldatzen, hori badaki zer egingo duen, baina gauzarik horrena da beraiek badakite zertarako gai diran. Eta hori garrantzitsua da jakitea. Ez nik gai ontarako naiz, nik talde lan hau itu baldin badu beti partiduan sartuta egongo naiz, eta horrekin bizi izan dira beti, Batzutan ondo ateratzeie, beste batzutan okerrago ateratzeie, baina beti lehiatu egiten dute partida, Eta hori gauza garrantzitsua da. Kortazarek eraman du baloia, Diaga, pase aurrera, Kanedak moztu. Alboko sakea Bilbao Atletiken alde. Patxada zartuko dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Bai, ez daude guztua, ez daude eroso, eta ja bukatzen ari da. Gero, falta izan zuena pixkaten da, igual taldeak ni falta motatzen zena momentu honetan da, bita uzoaz eta pixka baloia gehiago euki, baloia pixka mobitu, baloia, iruditzen alde hortatik falta zaie, kontrolatu partidua, hendik baloiarekin kontrolatu partidua. Eta ez da taldea
horrelakoa, taldea da, sakona da, taldea bizia da, ritmo altoan jokatzen duen talde bada, eta iruditzen zait alde horretatik falta zegoela puntutxo hori, ez? Kontrol gehiago hori, ez? Beste txartel bat, orain Paredesek ikusiko du. Falta zelai erdian. Egin du erdiko atzelariak. Diego Esteban zutitu da. Diego, ¿estás bien? Número 4. Eta ber, txamaitzear partida, hirugarren jardunaldiko aurreneko norgehiagoka. 58 punturekin geratuko da Bilbao Athletic. Txakon. Bengo. Pase aurrera Artola. Horixe da, Bilbao Athleticen indargunea azkar bizi, sakon jokatzea eta zorrotz ere bai. Erne. Williams eta gelditu egin duen Jerok. Bai. Argazki nahiko argigarria dago, Bilbao Athleticek indargunea hemen dauka. Sendo atzean, azkar berreskuratu eta sakon. Azkar bizi. Eta ez du gutxigatik gola egin hirugarrena Nico Williamsek, Jero Lariok eragotzi du. Segurako geliketa egin. Baina hori da, hor ikusi gu zer dan Athletic. Eta lehen komentatzen egin hori, kontrol puntu hori, mateko hori, ez daukat, zer daukalako, hau dauka. Baloia apurtzen duenean azkar jokatu, sakiloko abidedura, sankontasuna, eta gero ondo bukatu, ez? Amaitu da norgehiagoka, Bilbao Athleticek 3 puntuak eskuratu ditu. Lehenengo gola Juan Artolak, bigarrena Jon Kabok erdietsi du, gero Logroñesek aukeraren bat izan du, bigarren zatian. Une txar bat, pasadu Joseba Etxeberriaren taldeak, baina azkenean esan bezala garrantzitsuena, garaipena etxean geratu da. Sanse liderrak bihar jokatuko du, Tudelanoen aurka zuietan, eta bere horretan jarraitzen du. Talde hauek dira indartsuenak, eta ondo bidean playoffetan izango dira hirurak. Bai, normalean, bai. Sekulako akatsa izango litzaketan galdu behar dute ia, ez? Horrez egoteko, eta nik usten dut bai Athletic eta bai Reala, kasu honetan egongo dira, sigur hori, Amorebitak ere bere esku dauka, horre egotea, eta normalean hirura jokatuko dute playoff hori, ez? Eta bueno, gaur Logroñes ikusi dugu, areri hori, aber nolakoa den, gauza batzuk onak erakutsi ditu, beste batzuk ainunak ez, baina beraiek denboraldia egin da daukatez, hirugarren mailatik iota gero gaine bigarren ben maila hori berri hori jokatzeko aukera daukate, eta iruditzen zaite hauek egin daukatela egin beharrekoa ez. Eta Urritzen bigarren zatia hasi berria, utzean da markagailua. Hauxe izan da guztia lezamatik, Bilbao Athleticek 2, Sofia Deportiva Logroñesek utz, esker mila zuen arretagatik, lantalde osoaren izenean.